Badi urte batzuek bueltaka genbiltzen asunto horrekin, zatik, bueno, herriko igerilekuek kriston energi konsumo dauke, bai elektrizitatea dena, baina bat izbak azana. Konsumo ondila duke eta, bueno, azpalitik abitzen bueltaka ber, zer eta gas konsumo hori jatxileiken, zango demanda termikuk atenditzeko. Hau indala urte bete inguru, hau da, 2013ko urte bukaeran, udala jarri zen gurekin kontaktuen, ba, esplikatzeko nola zehon, iturri termal pare bat zeudela hor San Juan deialdien, bata Barrenetxen da bestie harrilan, eta, bueno, ba, zaukebela aurremari bat, batak 22 graduta eta bestik 19 graduta. Eta, ia, ba, hau baltzeon nolabait aprobetsatzie eta lotzie, ba, igerilekuen, zeuskeben, energi kontsumo altuekin. Bai, klaro, harrilako horrek, harrilako potzu hori nolabait izateko, eterro pribua baten do, eta, klaro, jeste jo, komplikau bera. Arrilako honen hontan baut gehi etortza, hau da, emaria ondilo dauke, baina temperatura bajua. Geotermia instalazio berez lurpeko lurren aprobetsamintu da, geotermia. Baina, claro, oso obra ondile da. Eta inberdezu, lurrin bera, metro askotan bera, jun, prospekzio ondilekin berdien, eta obra komplikau bera da, superfizio ondile berezu. Eta hori, bueno, bentatzen genuen. Hor, bazuzka guk urtermal batzuek, eta zergeitik ez aprobetsau urtermal hori ez da, eta bueno, gabiltzen hor, oindala bi urte, iru urte bueltak ematen. Hor ba, klaro, iturri hori, iruron bat metroa da, ba, burun inbertza, ba, San Juan de Igoztiek kursau, eta ud hori, kanaliz daute, pizina eman. Eta urtan ega, urtan ega. Horun, ud hori pizina emago dugu. Eta hemen, hori izan da ezela, bero hon batekin, zeak kendu, bero hori kendu, eta berriz iba iragotatzeko ud hau. Udori aztertu da urte bete pasatxoz behitu da tartien behin bere emarile, bere temperaturie, eta ikusi dana da, ba, urteko urtaro ezberdinetan, ba, temperaturin mantendu ditela eta emarile ere bai. Udau erabilikoa lehen dauken gaz natural sistemien, ba, zea bezala, gehigarri bezala. Hau da ez du ordezkauko lehen daun sistemie, baizik egin guna da lehen daun sistema horren gehigarri bezala lanain. Du bi kaldera gaz naturalanak, eta bueno, haiekin azetzea. Ez geha eguneko egunea iritsiko, ba, kaudalak ez du lagu maten eguneko egunea iristeko. Baina bai iritsiko gara eguneko larogeira. Eta intzindaritasunien, ba, bueno, dakiguna da, minetako departamentukin eta itzeiten jardun deunatik, ez daude esperientziazko olakuek montauta, edo behintzet ez daude bueno, erregistrauta inune martxan daudenik. Oda, nekoan aintzindari izan gozan azpeite jontan. Iru laguntzei gabe, aurra ikuset edo 6 bat urteko epi amortizatzeko. Diru laguntzei nik uste derditi bera jatxikoa da. Nik espero dut, hori igual oso optimisti naiz, baina nik uste bi urtea jatxilein gara. Iru urte asko jotan.